ezarri zizkion bere astoari, bizkarrean petxedolapiko beteriko otarra bi, eta nahirik zion harin gaixori eragin hainbat lasterre heltzeko feria handia feria handi bat zegoen herria asto gaixorik ematen zizkion makilda gogorrak ahal zuen baina arinago egiteko, baina geroago eta laburragoa zen astoaren ibilera edo pausoak. Gutxi jan, pisu handia, makildaren ugari laga zuten aginte edo adore gabe. Honela estutu zen eta esan omen zuen buru handikoa. Ai, hilik banengo edolari bukatzen litzaidateke nire nahigabeak. Halako batean erori zen hilik, eta erortzeaz hautsi ziren petx edolapiko asko. Asto jabea eta hasi zen biraoka eta kolpatzen bere hilik zegoena. Ikusirik hain beste kalte astoa hilda eta lurrezko ontzia apurtuta. Zer egingo dut? Dio, kenduko dut diot larrua astoari egingo diot arraskoak. Nekatuta zen. Horretarako maitzen eta modelatzen lurra gizonak bere zeketxun eta errukirik esaz honek eriotsari biraoz dei egin ziolako. Ipuin honek erakusten die batzuei ez gehiegi irabazi nahi. Aharazte izatea ez mendeko eta morroi miribei neke larregi edo gogorregiak ahaztaraztea eta beste batzuei ez dei egitea eriotsari erneguz. Eriotsa txarrarekin ez dira bukatzen. Atsekabe gutxiak Kristu batek
begiratu behar dio beldurra honez heriotzari. Etorkizunak erakarri behar gaitu. Ez ernegaztera atzerakabeen artean eta hartzera bat bakez lurreko nahiez eta penagarriak heriotzari erneguz deitzea. Ez da nahigabea kentzea. Gabiltza gehiegariren bila izango gara gure kaltegia.